Juan Carlos Izagirrek Donostiako udalaren lehentasunak ezagutarazi zizkion Iñigo Urkullu lehendakariari. Bi zatitan berezi zen atzoko bilera. Lehenengoan gai orokorrez aritu ziren, krisiaz, enpleguaz eta normalizazio politikaz besteak beste. Beste politika mota bat egiteko eskatu zion Izagirrek Urkulluri, pertsonengan pitxatutako politika hain zuzen. Eta esan genion, apostu egin behar dela momentu honetan, pertsonaren aktibitatearen alde. Apostu egin behar da, kulturaren alde. Kultura ez bakarri pentsatuta, bizikalitatea edo identitate zeina bezala, baizik eta ekonomiaren motorra bezala. Eta esan genion, kulturan errekortak egitea, akats historikoa izango litzatekela. Batzarraren zati handiena Donostiarekin loturiko gaien inguruan eztabaidatzen pasa zuten. Juan Carlos Izagirre berak jakinarazi duenez, hainbat gai jorratu zituzten, baina lehentasunen artean urumearen inguruko inbertsioak egitea eta Donostia 2016 proiektuan implikazio ekonomiko zein pertsonala izatea eskatu zion Donostiako alkateak Urkulluri. Proiektu hau ez dela proiektu bat hiri batena, Donostiarena, baizik eta herri batena, Euskal Herriarena. Aurreko jaurlaritzarekin adostutakoaren arabera, instituzio bakoitzak 1,3 milioi euroko ekarpena egingo zuen Donostia 2016 proiektu aurrera ateratzeko. Orain ordea, Urkulluk murrizketak egiteko asmoa azaldu du eta konpromezua betetzeko eskatu dio Izagirrek. Eskatu nion, aurreko gobernuak hartutako konpromisoak bete behar zituela. Gainontzean, beste hainbat gaien artean, tabakalerako proiektua 2015erako amaitzea ezinbestekoa dela gogorarazi zion Izagirrek lehendakariari eta enpleguaren aldeko apustua egiteko eskatu zion. Bestalde, lurraldeen eta hiriburuen artean tratu berdintsua izateko eskatu zion Izagirrek Iñigo Urkulluri. Kongresua antolatzakoan, turismo planetan, kultura planetan, ezin dutela lurralde batzuk benefiziatu batea beste batzuk kaltetuz. Beti tendentzia dutela Bilboraldea eramateko kongresu horiek, eta hau zuzentzea beharrezkoa dela esan nion.